Bueno, guk bagenituen behar batzuk, orain arte Irrintzidorrean egon gara, Iruñeko Donibane auzoan, baina behar berriak genituenez hasi ginen bila. Eta kasualitatearen emaitza izan da, berriak kale berrian egon izatea, azkenean lokal autopatu genuelako, eta gure beharretara ongi egokitzen zen tokia zelako, ez? Eta guretzat ze suposatzen duen honek, gauza handia, ez? Kalearen presentzia egotea, Iruñaren erdigunean egotea, Aldezarrean egotea, eta gauza asko gure lana ondo egin ahal izatea, azkenean guk kazetaritza egiten dugu, eta tokietara joan ahal izatea, eta baita ere herritarrekin presentzia hori eduki ahal izatea, azkenean gure ateak ireki daude, eta herritarrak sartzen dira, batzuk sartzen dira galdezka, beste batzuk ongi etorria ematera, eta holako kontuetara, ez? Eta aldaketa hau egiterakoan, deigarria da, eta guk hori nabarmendu nahi izan dugu gure lana azpimarratzerakoan, kartelak zer dioen, ez? Berria Euskarazko egunkari nazionala. Euskaraz aritzen garelako eguneko unean maiz korrontaren kontra. Egunkaria guk batez ere kazetaritza egiten dugulako, eta nazionala nazio bati zuzentzen gatzaizkiolako, ez? Nafarroan badira jende batzuk esaten dutenak Euskal Herria asmakizun badela, baina ez, gu Euskal Herri erreal bati zuzentzen gatzaizkio, eta hori da gure zen. Oso pozik gaude gure helburua, gure asmoa, gure gogoa eta gure beharra dalako herritarrekin partekatzea gure proiektua, ez? Herritarrengandik gertu sentitzea, irakurlarengandik, euskalgintzaren eragileen instituzioetetik ere, ez? Orduan plaza honek, kale honek, hemen gauden kale honek ematen digu aukera partekatzeko gure proiektua beste euskaltzale batzuekin eta herritar batzuekin. Ze azkenien hurbiltasunak ematen ditu tresnak urrunera iristeko, eta hori nahi dugu, elkarrekin batera urrunera iritsi. Eta horregatik guretzat urrats oso garrantzitsua da.